Itzegi da zutaz, Vicente. Nitaz? Ze jakin edizu. Maspalomazen gizona librea zen, biak nahizun egiten naizan, bizi izan du sexualidadea ondo, txikitan bizi izan etzunagoan bizitzen nahi da, eta hor gaixotasuna horrek, bata oidana moztutzen da eta residentzi batean sartzen du. Egunon! Hola, Vicente! Maspalomaseko ez du balio, han ustezun dana superauta zeukela, honea etorri eta hasieran bezala bildur horrekin da, horretxazuan bildurrekin jendiai kosta esatea homosexuala dela, ez du esan nahi. Esan didate Kanarietan bizi zinela. Ke envidia, zuei ez? Ni askotan juten nahi zarea oporreta, Maspalomasea. Ze zonatan bizi zinen zu? Las Palmastik gertu. Alabak ekarri du, eta alabakin dauken relazioa gotxatuta dago, kulpabilidade horrekin dago. 25 urte pasa dituztela elkar ikusi gabe, eta elkarrekin hitz egin gabe, eta pelikula hasten den momentuan elkartzen dira, eta hor gauzak, erlazioak eta esan gabeko guztia ateratzen da alduten moduan. Ez dut ulertzen zergatik arduratu behar izan zinen itaz. Nere aita zehalako. Aita iristen zaio bizitzara eta ez dago, ez lekurik, ez momenturik eta ez gogo gehiegi. Nola elkarrekin egotea kondenatuta dauden hor elkarren zaintzan, hor erlazioa berrikusi egiten dute eta gauza desberdina pasatzen hasten dira. Gizon honek traba hiekin hortxe dijoa, eta bere bidai hori da atzenen esango edo ez du esango, joder. Nik uste pelikula horti dijoala, ez?